Epa! Epa! Zer, no? Zer? Gaur erropi isitzeke? Horrela, gara duzu? A ber, vamos, Beti da hori. Jo, esan dira pa askotan, ez utzetiko, ona, Andrea menda, hola. Ze. Ustiera hontan? Bale, bier jaizkarko, ja, baina, arlagona, bier, bale. Bier jaizkau eta ostierin, orduan. Bale, venga, musu bat, aio. Bai, pasa! Hola, egunon. Unan. Minutu bat bai, zetiko. Bai, pasa. Ez, nahi nizun bakarrik esan bier lanea nahizela etorriko. Ez que ama maitzat. Nolakoa zaitugu bizi. Bai ba, sentitzet, ze pasaura ba, ze pasausako. Ja zarra zan, ja laurtamika urtez euskein, da, baina, bakizu, edadie, bizitxe, ondo bizi zen da, eta, bueno. Baina ere Donostin ikusi genuen. Bai, hori da, behin bulebarren ikusi zenun hori. Baina, ondo zagoen, baina golpea eta zean, edadik ez du barkatzen. Undala hilo eta bitzezu, benidorren hon ginen, da, kriston ondo zoan, betxu. Bere ziarro tabako beltza erretzezun ondik, helau gaten, dantzan. Bueno, orduan, importantie, depozitu beteta eta oso importantie atzalde guztoko entreute, bale? Itzie, la firmie. Kontu zio, no? Oso ondo, venga. Opa, Alexo. Bai, zein da? Hola, Arantxa, hola, ze, Deitzeizu tezateko zure amaman entierroa jongo naizela. Ez, lasai, nola etorriko zeba? Bueno, badakit zuretzat importanti zala eta bai azalduko naiz. Ez da zutorri horrik. Bueno, ezat ezerreko zauko eta guztua jongo naiz benetan. Han ikusiko gea. Bai. Bale, nahazu bezala. Bale, venga, aio. Hostia. Eskelak. Donosti, Bera, Donosti, Oiartzun. Hostia. Amai atzu batzut, amai. Hola, Jose Manuel Zeboruz? Bai, San Martinen piztinan ibilela, bueltak inditxa beti bezala eta etorrea jo. Ta, asko txixen zen, nodei, zaldao, inoz aldain, o beti kontatzen zuta? Bai, basarri zen, elukteria zate xobena, altatzea, basarri zen hola zate xobeni. Azit, bai, hori dek, amaman laune hundixa. Baina amaman ez da jongo entierroa.
Ni baiz pentsatzea, launen dixetzean da. Baina, ez ez oso zuteko enterroa, ama, zauze matzeko hori, ez da, bai. Lehenko zara da, izertzin da gure jeju. Bale, berdin, erortea, eo. Gainde bara minio. Jaikoa, arezaztu ere, azkomu. Sentitzete, Jose Manuel. Eskerrik asko, eskerrik asko. Santa Maria Vale, Seizara ba. Ni Jose Manuel enjezie, Jose Manuel? Ze Jose Manuel? Mama gaixo. Ez dago ezagutuko horretik. Ongi etorri gure zenide maite Leoteni. Hain tutxuna maitatua guztion alpetik. Joan egitzen. Zegoen mundua eman zure zerere egiazko asko goza. Bekatuaren uzonaketik azkatu dituzuen goza dezatea betiko zoriona. Zure zenide Kristo gure jaunaren bitartez. Hona hemen Kristoren gorputza. Zuentzat eta guztiontzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroi gabe.